Kaixo lagunak, eguerdion, ikuste alduzu eze txaketia dotorea dudan. Ez lagunak, ez da txaketia bat, gure gaurko gonbidatutako batek diseinatu du beraien dantza konpainiarako. Eta gaur gurekin izango dira kozinatzen Osa Mujika konpainiako kideak. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Aupa, bikote, ongi etorri, zer modu zaudete? Kaixo, oso ondo. Oso ondo, bueno, Osa Mujikako kideak zate, ni uste arduraunak eta sortzaileak ere bai, ezta? Hori da. Vale, zein da zuen eginkizuna? Ni dantzari eta koreografoa. Jantziak eta eszenografia. Osea, ikindiak nahi historia. No, iregatin itxegoen hola, no? Bihotzez beteta. Ondo, ondo. Ba, bueno, gaur ingo deuna da, lehatz eta porru kaneloi batzuk, ikusiko zuek, geho, bexamel bat azaloriakin, geho, tomatear bat, eta geho porru horrekin kurruskari bat ingo deu. Zukalden zemuz moldatze zeate? Moldatze gea, ez da gutxi. Ez da gutxi. Bueno, ondo pasa, ingo deu, seguru. Eta zehose goxua, ere bai. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta bikote garatuko izuen nundik nuebilgo gean pausuz pausu, bale? Esan dizuten bezala, berezila, lehatz eta porru kaneloiak, esango jendia, zer da hori? Bale, zer da hori? Kaneloiak iteko, erabili berren pasta, orea, normalian itean bezala, ingo deuna da, porrua, pusketetan moztu, lehendabiziko kapatxo kenduko dio, eta ingo ditugu, irikitak, goikoak erabiliko ditugu. Barruko xamurrena erabiliko dugu betegarria iteko. Ingo ditugu eskaldatu, egosi txiki bat eman. Orduan, geldituko ja, pusketatxo batzuk porruanak, eta hori erabiliko dugu pasta izango balitz bezala. Hemen dakago, azenaiua, piper berdia, piper gorria. Eta porruekin ingo dugu krematxo bat, bueno, ondo gorritu, eta hori erabiliko dugu barruan sartzeko. Ingo ditugu itxi, eta hemen ontzi baten jarriko ditugu, kaneloiak izango balia bezala. Vale? Eta gero, ingo deu, aspin jartzeko tomate beresi bat. Zeratikan beresia, zer izango tomate eta pikillo saltza bat. Ingo deuna da, tipula moria ondo gorritu, asanaiuare bai, gio tomatia raiauta botako jau, eta hori sukaldatzen da honian, botako jau gatza, azukretanto bat, eta piperrare bai. Gero birrinduko deu, eta erabiliko deu, hemen oinarrian jartzeko. Baitare, nola dana beresia iganiten, bai pasta, bai tomatia, ba nola ez, bexamela ingo deu oso berezia. Nola ingo deu? Azaloriakin. Azaloria ingo deu zuaizkak atea, ingo ditugu egosi, eta behin egosita daudenian, intxaur moskatua. Eta esnia botako jo, birrinduko deu, eta hori izangoa gure gaurko bexamela. Jarriko dio kaneloian gainetikan, bota, gazta jarri, eta laberatu. Barkatu, legatzana, ez dizut esan legatzana. Legatza dijua barazkikine bai, barruan, bale? Orduan izangoa barazkikin, legatza bota, porruan bildu, hemen jarri, tomate oinarrian, bexamel berezila, gazta, talaberatu. Hoi izango dira gaurko kaneloiak, bale? Gio, lagungarri bezala, esan dizuten bezala ingo du kurruskari bat. Kurruskari hau da, porrua, ingo deula da iriki, tira batzukin, eta irinakin, eta hartoinakin, tempura bat ingo deu, prejituko ditugu, eta hola, kaneloia plateren zerbitzeunean, gainean kurruskari bezala jarriko jo. Ados? Ados. Sukaldatzen, jaten? Obeto igual, obeto. Dana bezala, bai. Barazki saliak zate, ez da? Bai. Ze ondo eramango gehan, oso ondo. Bueno, lagundu ja zuek tomate saltza martxan jartzen, ingo zuena da tipula, zuritu, eta lauki txikitanin, eta azenaiuare bai, bale? Emango zue zurigailo bat, azenaiuak zuritu behar ditunantzako, eta labanak hemen dazkazue, eta guantxe jarriko esartea martxan, bale? Perfecto. Venga, eta nik jungo naiz, porru hauek garbitzen, eta txukun jartzen, bale? Oso ondo. Bueno, bikote, esaia zue, abundantz, ze gauza eharra, ez da? Zertan datza?
Bueno, Abundantzek ez baian jartzen du gaur egun oraindik hain indarrean dagoen pentsamolde romantikoa, ez? Oraindik danak ari gea bizitzan bilatzen printze edo printzesa hori, ez? Bai. Eta gu pixkat kuestionatzen duguna da hori zer gertatuko zen ez badago maitasuna romantiko hori eta maitasuna bestera batean. Vale. Bai, pixkat bai, leku askotan aldara topatu maitasuna. Hori da, eta era ezberdinetan, bai. Vale. Eta hor ze topatzea, zen maitasun mota topatzen dugu hor? Badanetik, maitasuna norberarengan, maitasuna besteengan, baino batez ere, hori, pixkat monogamiari buruz hitz egiten dugu. Vale. Eta hau zer da, adibidez, iten dezuet teatrotan edo holtzetan jun edo nun zelekutan aurketzu dezue, ogendikan ateratzeko da. Estreinatu genuen aurreko urtean, hemen Donostian, egon ginen Huescan Valladolizen, eta orain ja astegea emanaldiekin otsaian berriz hemen Euskal Herrian. Ze, ona. Hemen dia gonbiapena. Ona. Otsailan segunetan hasiko da. Justo asteburu honetan 11an, Barakaldon izango gea. Ona. 24an Sopelan, geroia martxoak batean Eibarren, 26an Lezon. Osea, guen gelditu udaraino ibiliko zaten batxan, da udata geho, ojala ebai, ez da? Hori da. Bikain. Bueno, eta ikuskizun honek, zenbat irauten du? Nola di joa? Ordu betetxo bat irauten du, vale? Eta bertan, pentsatzen dek, ikusiko duela jaskera dotoreak, bai Xabierrekin dakuak, eta nola ez zuen dantzaldiak, ez da? Bai, 5 dantzari gaude estenan, jantzia guretzat oso garrantzitsua dira, bion artean sortzen dugu, orduan mugimendua nik sortzen dut, eta Xabierrekin batera jantziak eta eszenografia, orduan ikuste zuen bezala guretzat kolorea zerbait oso garrantzitsua da, asko lantzen dugun zerbait. Berdi eta hori ja falta zaizue hor, ez da? Bai, hasieran pentsau genuen, baina bukaeran, bueno, ja berdia beste aurreko obra berdinen dagoen beste trajetan dago, eta orduan azkenean... Ez errepikatzearen, beste ikutu batean, ez da? Baina bihotzak beti hon behar du, maitasuna dela oinarri, ez da? Bikain. Bueno, eta, zertan oinarritzea jaskera hauek iteko garaian? Bueno, hasieratik bien artean asko hitzein. Eta orduan, baina, dramaturgia pentsatzen goazen enean, incluso igual dantza, koreografia bera prestatzen hasi aurretikan, edazten gera eszenografia eta jantziak lantzen. Orduan, hori, behar esan duna, kolorea beti bai guztatu zaigula orain arte behintzat sartzea, eta hortik abiatuta eta dramaturgiatik abiatuta. Orduan, nik gaber gulertuten ondo, lehendabizi dantza asmatzen da, lehendabizi jantzia asmatzen da, zein dihua aurrena? Bai, normalean dantza piezetan askotan lehenengo mugimendua sortzen da, ez? Eta gero amaieran etortzen da pixkat apaintzea, bai, bestuarioa eta eszenografia. Gure berezitasuna edo hori da, hasieratik biok gaudela lanean, orduan mugimendua sortu aurretik edo, bai, dakigula, ja, pixkat historioak ze kolore izango duen, ze tekstura nahi ditugun landu, eta gure berezitasuna pixkat hori da, bi mundu ezberdin hauetatik, bai mugimendua eta estetika, eta hortik sortzen ditugula piezak, orduan danara batera dator gure kasuan. Ze ona, bai. Eta dana batera, baina lan asko inda, ez da? Ez da, horrenengoan azteako dana batera, ez da? Ordu bete irautegu espektakuloak, baina zenbat ordu atzetik, bai, asko. Ona. Bueno, eta hor zenek zen izapaltzen dio gehiago, a ber, zu dantza asmatzen dezuta. Xabier, katxiz la mar, ze karria, ze jantzi mota karriak, ez dakize, horrengo tirabirak egongo dia, ez da? Bai, berak gehiago zapaldu. Azkenean dantza dalako, ez dantza ikuskizunak iteitu gor, beraz, dantza da protagonista, eta orduan askotan gertatzen zaiguna da, nik buruan dakadala tejidoren bat, edo zerbait volumen batzuk edo nahi ditu dala eraman mugimendura, eta Xabier da esate egitena, ez, hau ezinezkoa da, ezin da tejido hau edo, bai, horri eta lagundu inbiar dio, zapaldu bat bestia, ez da? Hori azkenean erropak inbar du mugimendu hori edo indartu, eta lagundu. Ze ona. Eta guztia, nola sortu zen? Nondik hasi zinaten historionekin? Ni 2006an hasi nintzen jantziak eta egiten, eta jaiotzek egiten zuen beste konpainia batean lan, eta, koinzitu genuen proiekturen batean, eta gero 2007an, hasi ginen, kalerako obra txiki batekin, bera hasitzera bere kabuz hasieran, da gero, jantzian ikin nun, eta ikusi genuen ez, ondo lanin genula, erabaki genuen aurre haitia, eta zoze konpainia moduan. Hori da, azkenean ikusi genuen biok sortzeko modu bera genula, helburu berdina genitula, eta gauza funtzionatzen hasi zen, eta manaliak ateratzen hasi zian,
eta ja, pixkanaka, sendotu genuen, bai, talde modura. Vale, bio bakarri zabete, historia hau dana bion artean prestatzen dezue, o... Zuzendari moduan, bai. Vale. Dana, bueno, gure burutatik edo dator. Gero bai, proiektuen arabera, pues, jende ezberdinakin lan iten deu. Kasu honetan... Musika jarri, edo gauza gehiago beharko dituzu. Hori da. Prestatzen dut ikusten jende gehiago da, hola. Bai, hori da. Azkenengo ikustaldi honetan abiez, ba hori 5 dantzari daude, argiztapena lantzen duen teknikoa, musikari batekin landu dugu, argazkiak, bideoa, bai, azkenean taldea handitzen da. Vale. Hau dana, nun prestatzen dezu, nundik noa ibiltze zate? Bakazuen leku bat, finkoa bertan egote zatena, o bakoitza bere arloak egiten dituta gero bateratzen zate, edo... Guk dakagu, Gipuzkoako dantzagunean ensaiatzen dugu, errenterian dago, eta bai, mugimendua hor sortzen dugu. Eta gero beste lankideekin bilera ugari, eta bai, gero bakoitzaleku batekoa da, dibidez orain bi dantzari datoz Madriletik, bai, ekipoan arabera elkartzen gera... Eta errenterian iten dituzuen ensaiuak, eta probak, eta hori guztia. Asko ensaiatu berko zen duten, ez da? Holako gauzak ateratzeko, holtza gaina eta ziur egoteko, zein markotu pasabiarria ensaiatzen? A ber, estreinaldi baten aurretik, nik esango nuke ondo ateratzeko, 2 hilabete behar direla. Minimo 2 hilabete, egunero, bai, egunero, 5 bat ordu, eta hori, aurretik guk ja lan guztia egin da, koreografiak sortuta, eta dantzariak etortzen dienako. Dantzari profesionalak, bai. Nire moten baiak errakak 2 hilabeten. Zurekin agian pare bat urte, baina, bueno, hola jantzita, ez dakit, igual urrengo fitxajea. Igual sukaldari baber basue, aldez, jori. De hecho, obra hontan, emakumea ez da profesionala, orduan berarekin bai, dantzariak iritsi aurretik jaiotzen guzan, aste askotzen saiatzen. Horidek. Ja, koreografia sortzeko bai ikusita berari moldatuta, eta gero ja dantzariak etorri zirenean, hor ja bai bereekin 10 astez. Hori da, 10 astez, bai. Bueno, nola zoazte hor? Ondo, Ezin hobe. Vale, ingo deuna da, hemen olio txorrota gagotakoet. Hemen txe. Vale, hemen dakazu organikoan, abazue bertara gota ja azalak. Bueno, eta hemen bagitxastik txirrik itxarraka, barazki batzu jarritugu martxan, bestek zituen jarriko ditugu, hau irakinde azida eta hemen botako ditugu izango dana makarroiak bezala, bueno, makarroiak pasta, biltzeko, eta ingo deuna da bitartian, behitu, oire hemen jarriko deuzutan, hemen txe bota bilok, bai tipula gorrilla eta bai asena joa, lasai jun bukatzen, bota bertara. Eta bitartian jungo gara Bilboaino, eta Bilbo ningo igue mugarra jatetxian ikusiko zue, atuna, earra, ez, urrengoa, guazen ikustea. Haupa, gente. Bueno, hemen gauz ozta bere, Joseba, Koldo Garramiola da Luis Carlos Sanz, Mugarran, Bilbon, erdian, eta, bueno, beinolan egin dugun alako mis bat, ez? Entrante bat. Da gaur, dator, ingudune da plater berezi bet. Atunen zati ederra. Dako izena harmonika, eta orain ikusko zuie barruen, zelan aldan, elabora eta zelan aldan prestatu hori pieza ederra. Orain prestatuko dugu harmonika, bale? Hemen dagoz osagaiak. Hasiko gara saltza egiteko ditugu zukubi, laranja, limoia, soja eta mostata saltza. Da lortzen dugu saltzatxoa bat garitu bateko. Gero, barazki batzuk, oe bezala ipintzeko, direla kalabazina, kipula aspertuta hor zutan, eta pipergorri arreta. Eta gero bukatzeko daukagu kipula frigituta eta sikua eta perresil berakatzarekin. Eta gero, nola ez, gure osagai printzipala, dala harmonika. Da, hegalaburraren pieza oso orokorra eta kuriosoa. Hau kokatzen da, atunaren, tripa bekaldearen, hegalaren. Barruko muskola da. Eta, klaro, dauka atunaren pieza bakarra. Behin prest daukagula harmonika hemen, sartzen dugu poltsan, sartzen dugu saltza. Behin poltsan sartuta, utziko dugu egun bitan beratzen hemen, bere zaporegetan hasteko. Eta gero, egiten dugu egosi, zu oso bajuan, 3 ordutan. 3 ordu pasatuta gero, daukago ja egosita, bere saltzarekin eta barruan, egiten duguna da, zabaldu eta prestatuko dugu barazkien noea eta hau gainean jarriko diogu.
hemen gaude orain dela 24-25 urte inguru. Gure indarra da arrainaketa, baina orain hasi gara berreskuratzen gure antzinako platera, hau da, karakolak, tripakizak, eta holako gauzak, eta galaperrak eta adibidez. Orduan beti gaude investigatzen eta frogatzen gauzak, eta horregatik jarri dugu denda bat, jenteak eraman dezan etxera gauzak eta dazta dezaten, eta jaten dituzun plater guztiak dituzu dendan eramateko. Azken saltza txorrota da honekin, nengo duguna ja prestatu laban sartzeko. Izatez, ia arrain guztiak dituzte harmonika pieza hau, baina tamainaz bakarrik erabiltzen da atunarena, zera atun handiak, orduan pieza merezi du plateren ateratzeko. Atun honen tamaina gutxi gora bere igual izan daiteke igual 150 berrehun kilokoa. Behin labetik aterata, egingo duguna da enplatatu. Eta ikusten duzuen ez oso berezia da, ze biztara moten daudela saietzak. Eta egiten duguna da jolastu bezeroekin, esan ez aber zer dan. Dastatu gabe lehen da bizi, eta gero dastatuta. Eta jolas barregarria da, ze batzuk esaten dute astakeri batzuk, beste batzuk nahiko hurbiltzen dira eta barregarria da. Venga, bagoaz horretara. Bueno, Joseba, hemen dako zuie, ja amaitzute atun zati hau ona. Da, egizuien on gauzen, Ercilla 14, Mugarra, Bilbon erdian. Da ia zure arpitzue ikusten badun hemen, emetik nonoiz. Agur, aio! Aupa Koldo eta aupa Luis. Earrain duena platera, Jope! Hor subasuan inda, gaina hor saltxa horrekin. Eta ze pieza berezia, Zandu bezala, 150 kiloko atunen baten, eta hori izatea egatza justu ateatzean lekuan, hor harmonika ditzea. Arraitxik edo igual, bisigu bat, sarbo bat jate deunean, egatzan azpi nola eukitzitu hola, txitsi hola, txikatu hola, ez urtartia nola kiston goxoa dainean. Hori da, baina arrai erraldoi batena. Eta gehia esan oso pieza xamurra. Bueno, horrea egun behar naiz daztatzea, eta gehia konbidatu dira zu, pasa behar naiz bai o bai. Besarka da hondi bat eta gurean jarraitu behar dugu. Bueno, bikote. Bueno, paria, hemen txegaude. Beitu, hemen, asanei eta tipula martxan dakau, porruak bere itxura hartzen nahi da, berta gota behar ditut nik gainuntzeko barazkik, eta zuela gundu berdezu, beitu, hau, ja hemen egosi du pixkat, aterako ditut, eta jarriko dut martxan egosteko azaloria. Lagundu goiazu azalorian, ustarrak endu, arboltsuak atera, eta egosten jarri. Eta beste alde batetik, ingo deuna da, hemen, beitu, tomatia, berta gota bihar deu. Hau ja, ondo gorrituta honia, baina jungo gea, raiatzen. Raiatzeko, ingo deuna da, beitu, iten detena nik. Erdibitu, eta jutezea, horrela raiatzen, riki, azala gelditu arte. Azala organikoa gota, eta mamila berda, bale? Bale, oso no. Bueno, eta zuen ikuskusunetan, zegai jorratzen dituzu? Beti maitasuna do tarteko, edo... Gorrotoa ere bai batzutan. Gorrotoa ere bai. Azkena izan hori da, danetik. Bai, guretzat, behintzat, inspirazio iturria edo gizarte gaietatik etortzen da askotan. Eta batez ere guk sentitzen ditugun edo... Sentitu eta pasarteak bai, zuen pasarteak topatzen Hombre, nik usteet artista da non lanetan dagoela gure... Asko, hori da, bai. Eta bai, nik uste gure pieza danetan dagoela gure asko, bai. Vale. Eta, hau guztia, beste, hau zenbagarren pieza da indez zuena? Hau da, antzokirako laugarrena. Laugarrena, eta zeba esatezu antzokirako, beste lekutan indezu ere bai? Bai, gero, itzen ditugu bai, oiko ez diren espaziotarako dantza ikuskizuna motzagoak izaten direla, eta betako 3 inditugu. Bale, eta adibidez, ze lekutan eman dezue? Egia esan kalekoekin edo, kaleko ikuskizunakin udaberri udaran emanaldi asko izaten dira, eta Espainian zehar asko indizan ditugu. Bidaiatu ze desente, orduan, atera zate kanpora eta hola desente, Bidaian Kanadan egon. Hori da, azken hain geduna pieza labur batekin, Kanadan egon ginen, iraian. Baina bestela, hori, Espainian zehar asko. Ze ona, eta adibidez, beste ikuskizuna, ze izen zekain, ze ikuskizun eman dituzue? Aurreko azkenak, abundantzen aurrekoak, kenofobia azun izena. Kenofobia, bale. Hori da, eta kenofobia adibidez da, espazio irekiekiko eta utxekiko beldurra edo. Eta pixkat jorratzen ginen, 3 pertsonaiek bakoitzak zitun
fobiak edo, ez? Vale, klaustrofobia izan daike, Hori da. aurkatzeko bat, edo... Horren pixkat aurkakoa hori da. Aurkakoa, vale. Baina, bueno, bai erabiltzen genuen aitzaki moduan, bakoitzaren barne beldurrez hitz egiteko. Vale. Eta, adibidez, guain eskatzen dizuez aurreko ikuskizuna eta ematen dizue, o guain honekin zaudete buru belarri eta bestia pasatako liburua da. Hori, estreinuan ondoren izaten dugu emanaldiak ikuskizun horrekin, eta gero ja, iten dugu borrón y cuenta nueva, eta orain gaude honekin, eta kalerako beste batekin, bi hoiekin atope. Osa, pizkaz esklusibua ja barrurako oso berria bezala, ez da? Hori da. Vale. Eta, adibidez, talde berdina zeate aurrekotan da hontan, o jende batzuk aldatzen dira, edo... Ez dana, bueno, jaiotz da bakarra pieza guztitan egon dana, eta gainontzekoak, obran beharran arabera, dantzari batzuekin edo estatzuekin. Hori jaiotzin berdiak tomate guztikin, bale? Bale, ni batin da, jazta. Ondo zio, alden neurrian gutxin, da gero esaten baina gehiago, bale. Ondo, bale. Eta jaiotz, lehen esan dezu, igual sorte prozesua, bila bete, entrenatzen, bila bete. Hoi maio lehenuo, zenbat denboa zaudete lanean? Nik usten dut, ja, hau ematen aizate eta ja urrengoa ja makinatzen aizate, ez da? Bai. Momentu hontan ez dagulako oraingoz beste zoroetekin hasi nahi, baino... Badiez, Abandantz estrenatu genuen, 22ko maiatzan. 22, bale. Eta ja Eusko Jaurlaritzarako diru laguntza entregau genuen, eskaera, 21ko martxoan. Urte eta piko lehenago. Urte eta piko lehenago, ja zaudeten honekin ja lanian orduan, Hori da, bai. Hau da zuen ogibidia, ez da ematen denbora gauza askoz gehiago egiteko, ez da? Ze ona. Momentu zau da, así que haber irauten duen. Ona. Eta bizitzeko mate izue orduan, ez da? Bizitzeko bai. Ona. Justu, bizitak ito. Igual kontxan etxe bat erosteko gaizki, Hori, momentuz ez. Bueno, igual iritsiko. Momentuz, hola guztien zaitek, horiek. Espiritua, ez da? Hori da, bestela, vamos. Vale. Bueno, Xabier, zu bota honea, ja? Hoi egosten jarriko deu, peldu zaigu, gatza tantaba datako dio. Eta martxan jarriko dugu. Eta gero lagunduko diazuna, tomati igual gero hain txukuna galda gelditzen, ez dugu pasako, ingo izkiazu Xabier hauek errepasatu, bale? Inten dugu, betu iriki, ikusi pepitaik ez dakala, balin badaka kendu eta piperra garbi utzi, bale? Venga, eta horiek hemen azpin organikoa gota, eta bagiztak txirrik itxarrak. Hemen txe bota, bai. Hori ere bai tope, honei bota bertzionik porrue piperra botako jot, eta aceituan asana joare bai. Eta bueno, lehen esan dezuen musikero batzuk eba dagoela, zene komposatzen du musika bertakua? Gure azkeneko obra honetan, bueno, ja aurreko obra batekin ebe hasi ginen Gartxo Tunzain musikariakin lanean, eta azkeneko obra honetarako musika guztia bera sortua da. Eta Gartxotekin egin dezu garen bideoklipa badakazu, ez da? Bai, berarekin hasi ginen hori musika lantzen gure obretarako, eta gero izan zen alderantziz. Guk egon lanean berarekin pixkat proiektu musikalako unibertsoa pixkat estetikoki apaintzen, eta bideoklipetan ere mugimendua jartzen. Ze ona, ez da gore bat, ez da? Bai, oza, guri musika mundua... Beretzako, horia, Beretzako eta goretzako. Guretzat musikarea oso zaletua gea, orduan izan da, bai, esperientzi polita, dantzatik aparte izan da lehenengo esperientzia du guretzat, eta bai, oso aberasgarria. Ze ona. Egia zan, hor aurkitzen zate artista guztik, eta azkenian hor lotura mordoa sortzen dira, ez da? Bai, azkenean artista... Eta gauza batetik bestiak ateratzen dira, eta... Horta beti buru belarri, ez da? Bai, eta pixkat elkarren artean elikatu, azkenean gaur egun hori oso... Bai, lehenoko sukaldarik Euskal Herrin induen bezala, ez da? Danon artean, azkenean elkartuta gauza hundioak iten dira. Bendia usteu bakarrikan, azkenean bakarrikan oso artista izan bihartzea gauzako zondatetzeko, ez da? Bai, ala da. Bueno, hemen txe, ibetu intazu, bota ja, tipula hortara tomate hori guztia. Oso, no? Bai, hau jarriko jagonea. Horrea botaia dana, eta ja tomatia dakau martxan. Gero hori murrizten zaionean tomate horren ura, botako jo, esan deuna, azukre pixkat, gatza pixkat, eta piperroiek txukun. Vale, oso ondo. Bueno, eta zuek adidez, bakoitzak bestian arlotan sartzen da, zuri eta Xabier tokatzen zaizu dantzaitia noiz behinka? Zuri diseinatzen ibiltzia, jaioz? Nei, berak,
diseinuan bai parte hartzen duela gehiago. Nik dantzan, bueno, gure lehenengo obran atatzen nintzen tarte baten. Vale. Ina igualako, o jaiotzeken... Bueno, probain genuen da... Txak, sartu zilean horrek, venga, barroa. Ez, probain genuen da, egia esan, guztaga ginean emaitzakin, eta esperientzia bezala ozondo, egia esan. Ba, nik uste dut ere lehenengo obra izanik, zala agian obra pertsonalena edo, eta horren esan nion Xabier atera bertzea hemen. Eta animatu zen, eta oso ondo atazan, bai. Eta zuek, honeaino iristeko, ze ikasi ezue, zentzu dira zuen ikasketak? Ba, nik dantza garaikidea ikasi nun. Bueno, hasi nintzen nik uste Euskaldun asko bezala hemen euskal dantzekin, txikitatik, batez hori Zumaian etzegolako beste zer, baina gero ja 16 urterekin ja hasi nintzen dantza garaikidean pixka zentratzen, ja 18ekin Bartzelonara jo nintzen, eta gero Madrilen ere egon nintzen, baina bai, formakuntza hori dantzan. Eta adibidez, zure kasuan, Xabier? Ni arkitektura ikasi nun, eta ja bai karreran zehar... Osa, bukatu zen nun lana ezu esan, Arrabat ditut. Kostata baina. Eta bukarako arginekan, ez nekin jantziako eszenografia zer, baina zerbait inguru horrekin lotuta nahi nula, eta orduan bukatzerakoan ja bai praktikatzu bilatu nituen eszenografia eta arkitektura uztartzen zituna. Eta orduan ja justu krisi garaia zan da arkitektu moduan zegoen lanik, ikasi nun ziketa ziklo bat ikuskizunetarako jantzegintzakoa. Eta ja praktikak initun bigarren urtean, eta hortik ja gaur arte. Ze ona. Bueno, hau dakau, atope gozten, ze ondo, azaloria martxan. Hau kenduko zeituzketen mendikan, hau, hori bertara gota, eta ja, hau intzazue, txiki lauki tomatea barroa gotatzeko, bale? Eta orduan horrekin ia, tomatea bukatuta dakau. Hemen bai hartuko etela, azukre pixkat, gutxi, eta gatza pixkat. Bale. Azukrek iten niona da bez, tomatia balin baka azidotasuna eta piperrak bai, pixkak kendu. Baina gutxi botatzen zaio, gatza bezain beste, hola, pixkak. Gero batzutan izate, tomate batzuk eta piper batzuk mikatzago daudela, eta orduan azukre pixka gehiago bihar dute, baina, bueno, hola, nik usten nahiko izango dala. Bale, hori listo, hori de badi joa martxan, eta hemen barazki hauei, eman berdiotena da hueltatxo bat ere bai. Egarra etxura hartzen nahi dana, ondo goaz. Usaiak bai harra daude. Bai. Ondo. Eta jaiotz hemen, jendeak dantza garaikidea asko ite Euskal Herrin, gero eta gehiago pentsatzen den, ezta? Bai, sortzaile asko gaude egia esan ontaz bizigan hemen Euskal Herrian, egia esan Espainia mailan asko laguntzen da sorkuntza hemen, eta bai, egia esan badago estena polit bat hemen Euskal Herrian. Ona. Leno, igual norbaitek zinea nahi zunin, da beti matezun Madrid o Barcelona junbertzala. Eta hemen Euskal Herrikea da holako gauzetan martxa hartzen, ez da? Leno, igual hiriburu hondietara junbertzan gauzakitea, baina honean iritsi dira, ez da? Bai, hori da. Adibidez guain hori Goimaiako eskola badago dantzan eta antzerkian Bilbon. Eta bai, nik uste betikoa laguntza agian bikoitza izan berko zen artea beti oraindik dagolako pixkat bigarren plano batean edo, baina bai, gaude batzuk hor atope. Ona. Hori honez. Bai, oso ondo, ja, bota, behitu zeitxura hartzen nahi dan, ikusue murriztu dala ja gure tomatia, guain piperran ikutu emango dio, eta hemen txe, inber deuna da, hau ekutzi egozten, gero esnia eta intxaur muskatu bota, eta bexamela prestatu. Hemen bai, ikusezue, barazki, ja, nahi ditu nola, porrua ondo inda bere gozotasuna teatzeko, eta gero azena erioa eta piperrak pixkat aldente ez, baino bai, inberri. Guain, lehatza botako diogu bertara, horrela xe, gatzare bai botako diogu pixkat, bale, ikutu emateko, eta guain ningo deuna da. Hemen dakau, biltzeko betegarria, tomatian oinarrian jartzeko, gero, inberdeu, bexamel berezi hau, azalorekin, eta bitartean goaz, aratz erretegia. Ikusiko zuen, ze jatetxe mitikua, donostikoa, hemen eondakoa gaina. Ikusik ze gauza goxuak iteituen. Eta hau txukuntzen geratuko da. Guantxarte. Kaixo Joseba, berriz ere aratzen. Iker eta Xabier Zabaleta gara, eta ber, Xabik ze prestatzen dizuen gaur. Lehenkoan ere zuekin egon zan zuen txokuan, eta nirekin hemen egon zinaten, eta gaur beste sorpresatxo bat, gustatzen zaizuen gaurkoa.
Gaur, prestatu behar dugun errezeta, da, denbora azten-aztenena orburuakin. Egiten ditugu era ezberdinetan, egiten dugu idazabalekin, baina beste bat oso klasikoa da, almejak egiten duguna. Hortarako, osagaiak dira orburua, hauek aroakoak, getarikoak egiten digute, bereziki guretzako, gero almejak, da bigarrengo protagonista, eta gero gatza, maizena pixkat, baratxuria, pipermina, perejila, bertako olioa eta getariko txakorina. Lehendabizi egingo dugu saltxa berde bat azken finean dana. Olioa botako dugu, baratxuria, pipermina, eta beste nazten danean pixka baratxuria, botako dugu almejak. Gero, maizenakin pixka salteatu egingo ditugu gorputza juteko hartzen, txakorin pixka botako dugu, gero ura botako dugu, badago botatzea ere fume, egiten ditugu ja 34 urte jatetxearekin, eta gure garrantzia da bertako produktua lan egitea. Ez orain moda bat dalako, eta dakigulako ona dalako, baizik eta albokoak bakigu zer ematen duten, gure ekoizleak ze produktuak sortzen duten, eta hori azkenean garrantzia ez da gurea, da beraiena. Ni beti esaten beraie direla, benetan sukalde egiten dutenak, guk gero bukatu egiten dugu platerak. Bueno, oain irikitzen nahi diala ja, botako diogu gatza pixkat ere, eta jungo gara orburuak botatzen. Hau da plater bat urte guztien dakaguna kartan. Denbora ez danean orburuna, izategu pote batzuk, bereziak, orburu bihotza ditzen dena, oliban. Baina, hoberena da, bere momentun jatea, ez? Dara, oain azten danean. Aroako orburu hauek, zeltzen duzte ja egoziak. Gaina etortzen dira, poltsa batzutan, ja, aizerik gabe, da ireki, eta hori bai, prestatu behar dira bizkor, ez beltzak gehatzeko. Platera hau, aspaldiko platera bat da. Orduan, hori hoin esaten dena, mari montaña edo itxaso eta mendia, alegia hoen dela urte askotan, landutako platera gaude. Gaur egun, beste plater batzuk ditugu, adibidez kokotxak, basetxerriko bustanarekin, edo muturrekin, behianen muturrekin, baina hau ja, lehenotikan jaiten zuten horako platerak, eta egiten dituguna bakarrik dira mantendu, bere originaltasun guztiarekin. Guk hasiko gea udaberriko xixarekin, eta gero ja, zaintzuri astean dian, ditugu beste plater bat dela, zaintzuriak udaberriko xixakin, arrauz gorringo ekologikoarekin. Plater oso xumeak, oso erresak, baina oso onak. Ja, platera inago, ikusiko dezuten bezala gainea, garai batian saltzak oso potolo egiten zian, irin askorekin da. Gaur egun ditugu ja saltzak meagoak, ez dute behar izan horrako, mazakotia izatezana, eta gainea barazkia baldin badan, nire eguna apixat gorputa zaintzea. Bueno, bakizue, errezeta oso erresa, bertako produktuarekin, eta etxian erresa egiteko. Nahi bakizue, bertako produktua probatu, gure jatetxian, gure koizlekin ditugu lana. Dena, komidotan zaudete, aratzea etortzea, Donostian. Eskerrik asko eta horren arte. Aupa Xabi eta aupa Iker. Zue beti gauza txukunak iten, aratzerretik ez. Nidikan lagun bat, Paulo Arrondo Carbonel. Nire klasen ibilitakoa eta bere aitakin, Arrondokin, area jute ginen, da invitatzen goizian, igual, geneukan partido bat zeo zerren, eta torri guain, aratzea jungo geha gozaltzea. Arrautzak, iru, jarra, hori 10 urtekin, 10 Eta hemendikan Agustinei, Pauloi eta bere aitai, eta danai goraintzik. Bezarka da handi bat. Gora, aratzarrategia, eharra menuak ematituena, eharra jakiak, eta beti sasoikua, gaina bertako jaki egin, ze ona. Bueno, gurean jarraituko dugu, eta zuek horrela jarraitu beti. Venga, bueno, hementxe, behitu gure tomatek, ze gauza eharrein diune, Hau, hemen jarriko dugu, baina berez, ogitartian jarrita ja jateko prest. Arrautza pare bagota eta xerra bat laguntzeko. Eozertako, hemen dakau, eta ingo deuna esan deten bezala, oinarrian jarri, betegarria mandekat lehatza barazkikin, ingo ditugu hemen porru azalauek bete. Gaina hau errez eta garra, Askotan, azkenengo porru azalau basureta botatzen dugu, untxientzako jaten emateko, baina kutzako ere balio gola, Egozi txiki bat eman, eta ikusiko zuen kaneloi bezala erabiliko ditugu. Bueno, hau, ni jungo nahi ziten. Eta zuek, lagundu behar dia zuek. Batek, tempuratxoakin berdeu, hau, behitu, hartuko dugu pusketa bat. Hemen ikan, zuen mutur hartu, hau nik gordeko esaldei botatzeko eozertako. Moztu horrela, gero erditin moztu, eta gero makiltxoak atea, bale? Makiltxoak atea, eta egin behar dugu tempura. Tempura egiteko, botako dugu. Birinak bertara,
emango dizuet ura, eta hau pixkanaka jungo zate botatzen. Pixka gehiago eskatzeula, pixka gehiago bota. Baina asko botatzen bazu, sopa bat bezala gelditukoa. Eta gelditu behar du krematxo bat bezala, bale? Gero tempurati pasa eta prejitzen jartzeko, bale? Gure porrua. Bale, hau zure kontu, jaiotz, eta zuri jarriko izut martxan, Zeparrez, liado esan dut? A ber, nola teatzen. Vale. Ondo ateako. Behi pasadio zu orduan, ez da? Bale, haunik, bale. Nahi zuen bezala, moldatu. Eta beste aldetik, hemen txedakau, azaloria egozita, hau birrinduin behar dugu, bale? Botako zu bertara, esniakin, dakazu hemen, intxaur moskatu da bagaldak izu zelan hau, bai, bexamela eta botatzen nuez moskada, hola, tortze dela hola gogor-gorra, eta reetuta. Nei asko gustatzen zait. Pixka botako dio, dana ez, hori hola pixka. Eta gatza gare baina emango izu gatza puntuan jartzeko, bale? Eta hau esnia batea? Hori esnia horretako pixkat eta gatza pixkat. Birrindu, eta hori izangoa gure gaurko bexamela, bale? Bueno, eta zuek ikuskizunetan, dantza, profesionala, jantzian profesionala, musika, ahotza ere bai sartzen da bertan? Itzeiten dezue? Playback da, nola da historia? Mikrofonokin zoazte holtza gainean? Azkenengo obra hontan adibidez, bai testu bat sartu degula, testu zatitxo batzuk, vozen off da, ez dugu guk hitz egiten, zuzenean, baina bai, guretzat garrantzitsua da azkenean ikusleak edo obra ulertzea, mezu asko daude, eta askotan dantza garaikidea gure gusturako abstraktu egia edo da, eta gu behintzat saiatzen gera hori testua sartzen, pixkat lagungarri bezala, ulergarriago izateko. Azkenean, hori, ikusle ateratzen denean ikustetik ez, ideia oso konkretu batekin ateratzeko, bai. Vale. Eta, bueno, eta inditu zuen ikuskizunetatik zin izan da bereziena, takit beti ote hor baten bat, o aurrena, o estenatoki berezin bat beti txikitan juntzean eta tokatu zaizuna horregotia, o herrikua, o ez dakit. Nun goxatu ezue gehien? Nik uste lehenengoa, berezia, jaitzen lehen esan du moduan, igual pertsonalena edo izan zarako. Baina gero egia da, proiektu bakoitzakin, gauza berrik edo iristen dira, eta orduan bakoitza baitula bere gauza beharrak, ez da? Bai, eta azkenean, adibidez aurreko obrarekin, kenofobiarekin hori onginan, estatu mailan bastante gira potentea ingenun, antzoki batzutan dantzatzen inoiz ez genuna imaginatuko gure proiektu batekin egongo ginela, ez? Osa, Tenerifen izugarrizko auditorio baten, Valentzian jaialdi oso esanguratsu baten, eta bai, izan zen, nik pieza horri nik uste beti eukiko dio dela kariño berez. Kariño berez. Gero esan dezu ere, Kanada, itxasua eta dana zeharkatu ez zuen ikuskizunakin, ez da? Ez daude, egia esan saia da, hori Euskal Herriko proiektu txiki bat izan da, hain urrutira eramatea zure lana ez, baina bai, puntualki eukitzen ditugu olako bidaiatxo batzuk. Vale. Eta gero, hor holtza gainean, eukiko dituzue kontakizun berezi batzuk. Hori, bapateko lanak izaten dira, eta hor gauza gertatzen dira. Igual danak behian, eta, ez dakit, koreografian gauza erraron bat, edo ikuskizunan hor zehose gertatu dala hor behian da zuen jarraitu behar dezue zuenakin, hor... Bai, nik uste... Oso atento onbiarzea, ez da? Beti dago zerbait, ikuskizun bakoitza mundua da, bai, beti dago zerbait. Negarrez hasten zaizula eta zueko... Mugikorrak, gaur egun mugikorran mundua da, beti dago mugikorren bat. Bai, gero, hori dantzan oso mitikoa da galtza ustea. Orduan ja, lehenengo aldian, tierra eta game, baino gero jau hitzen bai. Gero aurrea eta listo, bai, kolako gauza asko. Improvisatu behar izan dezue batutan igual zerbait astu, o zerbait zoze gertatu, edo... Bai, beti dago hori. Emanaldi bakoitzean badago puntu bat hor, ez dagoela zure kontrolpean da, bai, beti gertatzen da zerbait. Horrei xarmartze joz, horrei ere gustatzen zaizu, ez da? Zuzeneko martx, bai, hori da. Hori nik ikusten detena da hori, adibes, nik guain obradoren iten de lana, eta zu obradoren itituzu lanak, gero eramateko, bai, jatetxeta, baina gero zuzenekoa da jatetxean lana iten unian, martxan, dos, pim, pam, pum, pam, eta hor zuzenekoan beste gauza gertatzen dira. Eta askotan atea biharzea aurrea, da honakin, ez da? Askotan ebe igual zu kontrolatzen zera, eta gero ikuslea edo zure kasuan bezeroak ez zer nabaitu, eta zu pasa ezu gaizki, baina, bueno, aurrea eta zuri irutze zaizu askotan, ez da? Eta igual hobeto gelditu da. Bai, eta gero igual bilabete zoazenean, ez, hori ingabe, zuzeneko hori gabe, esatezu, ostea, falta motatzet. Gero egia da estresa eta hori dana, hor dagoela, ez, eta
nekea, baina gero bai, nik uste momentuz behintzat hori gabe ezingo genukela bizi. Eta zuek adidez, profesional bezala, iten dezue, zuentzako bakarrikan lan hauek, edo zuek adibidez iten dituzu jaskerak eta beste obra batzuntzako, edo beste zertako... Bai, nik, hori, ja Osa Mujika sortu aurretik hasi nintzen, da orain segitzen dut, hori batez ere jantziak egiten, eta batez ere dantza konpainientzako, batzutan ere antzerki konpainientzako ere, eta bai, hori. Eta zuk adibidez zure kasuan, jaiotz, dantzan historiekin, badakit klase batzuk emandakoa zehala, ez dakit jarraitzen dezun ematen, edo... Bai, irakaskuntzan egon nintzen bai 4 bat urtez, eta bai, beste konpainia bastantetan egon naiz dantzari moduan. Egia daia Osa Mujika sortu genunetik, azken 2 urteak oso zentratuta nagoela nire proiektuan. Bai, ordu asko exigitzen ditulako, eta bai, gero azkenean freelance zeanean, eta agenda arazoak, eta asko gaude orduan, bai, erabaki nula bain dela pare bat urte hontan zentratzea, eta hontan daramat. Ona. Bueno, bagoaz hemen, Hau zemoz. Hori oso ondo, nik astu zaitena da olioa berotzen jartzen, baina bueno, ez da ezer gertatzen. Zertik amontxe jarriko dugu olioa berotzen. Hori merezuna da, energia pixkaten man, urrumito horiek juteko. Eta kantidad ez nahiko horrela, o gehiagota, no? Nik uste, boi da, igual pixka gehiago gota, gero porroak iteko, baina, bueno, hemen gauzatxo bat ingo du. Hau nola gatu zaigun hau? Ze, testura goxua dakan honek. Hau, Xabier, ingo aldezu etxian, ingo aldezu hau prestatu. Egun ematen, Behin bentsa bai. Itxura hona daka, ziken ikusten animatuko gara. Noski bai, eta igual, azal hori ez basu nahi, bexamela gota, bexamelear batekin, jarra gatuko da, Beitu, baina ni azalore salia naiz, eta gaina hemen zea intxaur muskatuakin eta daka bexamelan ikutua. Ba, ingo deuna da, beitu. Hau, jarriko dut hemen, gazta, bildurri gabe, horrela, ingo deu laberatu, hor daka topera, grill, jarrita dakat, grilla, ondo erretzeko goitika, nola barruko gauzak ez duten inbiar indada hon, arraia indada barazkik, bakarri nahi deu. Goiko gazta ondo urtutzia, kurruskari gelditzia, eta ingo detena da. Olioa martxan jarri, hauek tempurati pasako ditugu, prejitu, eta nola ez, platera gatu. Oantxe gatoz, itxo ingo dugu 5-10 minutu, dena kurruskari jarri hemen gatza pixka goteko zio, eta hau prejitzen hasiko gara. Oantxe gatoz. Bueno, bikote eta lagunak, behitu zeitxuro hartzen nahi dano, dantzan dabil. Gelditze zaio, minututxo bat, kurruskariago gelditzeko, eta hauen bagoaz porroak iten. Hauek badakizue, tempura, zuk indezu, harto irina, gatza pixkat, eta ura hotza beti hobeto. Bakizue zergatikan ura hotza? Hola, nasketa dago hotza, eta hori berua. Kontrastekin, burbulia gehiago ateatzen dira, eta tempura goxoago gelditzen da. Eta, bueno, hemen, beste gabe, 2 buelta eman, buelta eta buelta emango dio, eta bani joa. Aterako deu, eta plateraratuko deu. Bueno, bikote, zuen ikuskizunak esan dezuen, badakazuela asteburu hontan, ezta? Asteburu hontan larun batean urteko lehenengoa, Barakaldon. Barakaldon, gero, nundik noa ibiliko zate, eta zuek topatu nahi badeu, nun ikusi behar deu, zuen sare sozialak edo... Bai, hori, Instagramen, Osa Mujika, osamujika.com, bai, aurten hemen Euskal Herrian emanaldiak izango ditugu, así que jarraitu hor. Bikain. Eta Euskal Herritik kanpo asko ibiliko zate aurten, ez dakazu ezer lotuta, o nola zabiltzate? Aurten, printzipio, horrengoz, Ibiza eta Las Palmasea. Ibiza eta, hor kontuz, parranda giro asko eta, Bodakizu ez, da? Bakigu kontrolatzen, bai, ikasi deu. Bai, ez da, hor kontrolatu, inberko, porque gaina, kute zenean lekuta, jendeak, venga, guazen, gonbidaten zaitugu, ez dakizet, azkenian, zaila izango desliatzia, ez da? Emanaldian aurreko egunean, ezerrez. Ja behin emanaldia indagero, pare bat zerbeza, pare bat ardo, merezita. Baina aurreko egunean, danak etxea lota. Ondo. Eta hori zen da, eramaten duna jendeak atemotzian, venga, guazen etxea, venga, guazen etxea. Ni igual Ni naiz, koreografo zorrotza. Vale, bikain. Bueno, hementxe, ikusi ezue. Zer nolako legatz eta porru kaneloiak inditugun,
hemen aitak esateziak iesei despistatu, bere izatea, baina perexila jarri bereo, gaina berde pixka behar du freskotasuna emateko, ezta? Ba, mentxe dakau, bikote, jarraitu arrakastan, jarraitu olatuan, Berdin. eta hurrengo berri etortzenean, etorri honak kontatzea berri. Hori da, Vale? mi esker. Bueno, lagunak, agur. Erra, txaketia berriakin etorri,